Ostalaritzaren esparru akordioa ezin dela aplikatu ebatzidua esanetan EAEko justizia auzitegi nagusiak eta erabaki horrekin auspotu egin du sektoreko milaka euskal langileren lanbaldintzak okertzeko aukera. Epaileak ez du baliogabetzat jo ELAk eta LABek Confebaskekin egindako esparru ituna, baina garbi esan du ura ezin dela aplikatu eta oso litekena da sindikatu abertzalek epai horri elegitea jartzen. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 6.500 langile daude kolektibitateen azpisektorean beharrean eta batzuei osalaritzaren hitzarmenak aplikatzen dizkiete. Beste batzuek lan baldintzak okerragoak dituzte Espainiako kolektibitateena aplikatzen dietelako. Espainiako iturri horrei esker, Komisionesek eta UGTek eskubide daukate enpresei lanaldi osoko liberatuak eskatzeko eta besteak beste interes horiek babesteko saiatu dute Euskal Ituna epaitegietan. Naiz eta hiru egun lehenago Loli Garziak Euskadiko Komisioneseko buruak berriari ukatu egin zion salaketa jarriko zutela. Euskal enpresek ez dutela zertan Espainiako ituna aplikatu gogorarazi dute sindikatu abertzalek eta ostalaritzako auzi hau estatalizazioaren adibide garbia dela esplikatu dute. Estatuak aurrera daraman birzentralizazio oso baten zati bat dela esan dute.